Antxo Fernandez eta Ainoa Urreta Goienak, houtzak, orain Irrintzi Plaza saioan Arratsaldeon bihoi. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri gurera eta bueno, nik uste dut hau izanen dela ikasturte honetako azken saioa, ezta? Da? Bai, hori maten du. Tamales, Bye. tamales. Bye. Tira baina izanen dira, eh, beste batzuk udan behar bada edo datorren ikasturtean euskalo, ezta? Euskalo, euskalo. Udan Baida. egia heronda nabarituko duzu, ezta lan gutxiago izanen duzuela, coachen konsultara, jende gutxiago joanen da, hori parteak. Bai. Egia esan bai, baina, bueno, badaude bestelako proposamen batzuk, agian, e, bueno, entretenia goak, edo beste modu batera ere auto ezagutzen lan egin daitekenak mm -hmm. eta ez hain e, agian, eta, bueno, animatuko dira agian batzuk, beste zerbait egitera. Bai, seguro bai, ez, bai, bai, batzuek egiten dute, kriston lana, ez bai. ez horre retiroak, bestelakoak, horru bai da garaia, aprobetsatzen dute, opor garaia, mm -hmm. dute horrelako mm -hmm. lanak egiteko. Hori da, denetari dago, bai. Bai, tira, mm -hmm. gaur, e, nahiko lan berezia edo saio berezia eginen dugu, zuek e, zaretela komentatu dugu, baina baita ere, ekintzaileak, zuek zuen proiektua egin duzue, ekin dio zue, zuen proiektuari, zuen lan berriari, eta horretaz hitz egin nahiko genuke zuen kontsultan jende asko izanen duzuelako hori egin nahi duena, ezta? bere negozio propioa, Ba, martxan jarri nahi duena, bere, bere ideiak edo ametsak edo izanen dituena eta horretaz hitz egin nahiko genuke, zer iruditzen zaizue. Ba, oso ondo, oso bolita, oso gertutik bizi izan dugu. Egia no erranda, e, e, er, haien ideia izan da. <laughs> <laughs> bai. <risa> igual, Magia, <laughs> igual magia kendu diogu kontuari, es, eh? baina, baina izue. <laughs> Osi dei polita iruditu zaigu guri ere, claro, Jakin eh? nahi dugulako, ez da, ba, nola egiten den, edo zen nolako urratsak eman ditu zuen zuek, eh, ba, hau egiteko, ez da erresa ba, izanen, ez da? Er Bueno, ez da, da erreza, nik uste dut e, e, aurreko lan bat behar duelako, ez? Nik uste eta eskertze ditut sarrera, hau oh, egin sarrera, nik uste dut e, nonbait gure asmoa zan, e, gai aurkeztu genuenan, ba, e, lagun, laguntza pixka tematea entzule baten bati, ez da? Eh, uguabe lemadaka, pues e, bueno, pues erreferentzi bat, inspirazio txiki bat. Mm -hmm. Orduan hori izango da geure erronka. Inspirazio pizka bat, ez. Mm -hmm. Ongi, ongi. Ta beraz, erreza, ez da erreza, baina eh e, niguzut erreza ere badela. Zer, posiblea bada. Ez posiblea bai, baina erreza ere bai. Zeta mm -hmm. da eh aurretikan egiten den lana noretzako garrantzi da aurretik egiten den lana. Eta lan hori da asko duko ikusteko ezagutzarekin duela, duela bat, hainuarekin berriketan neguela, ba, esaten zian, ba, ikusi hainua, zure hitzak hartuko ditut, hainu? E, Aurrera. Ba, <laughs> ba niretzako e, ikasketa prozesu bat izan da, hau guztia, bai. eta hori bada, ez? Eta alaxe da, da ikasketa prozesu bat, ez? Batez ere personala. Beraz, aurreko, aurretik egin beharreko lan hori, nonbait e, non bait, e, prestakuntza guzti horiek, asko dauka ikusteko norberen ezagutza nik esango nuke hasteko eta oso gora jota ba batek osnaketa egin berduela zeindan bere bere zer mugitzen dion bizitzan, ez? Hasteko. Eta ta nik esango nuke ba hiru gauza garrantzitsuenak e, identifikatzea, ez? Horri batean idaztea. Zeintzu dira nire bizitzan inoiz ere albo batera utziko ez ditudanak. Ditu, ez ditu danak. Beraz, a, hausnarketa hori da, lendabiziko urratsa. Bai, karo, lehenengo naia egon bar da, ilusi hori Lakiña. ez da, hau ez da eh, edo norintzako hau da, dagoeneko zu, pues, lan batean zaudela, edo langabezian zaudela, eta, bueno, sentitu baduzu, eh, irriki hori, ilusi hori, ni beti esango dut, ba, ekintzaiaren lehenengo ezaguarri nagusietako bat dela, eh, pues, ekiteko gogo hori. hori ez be, bat dimadago. Hori da, hori da. da, ilusioa edo energi hori, hori da lehenengo sentitzen duguna, irriki hori, bai. bai lehenengo gauza eta egia da hor e, aurnasket ausnarketa e, aur bat dagoela, ez? Batzutan e, naturalki ere uh -huh. ateratzen zaiguna, baina noski ausnarketa bat egon bardela dela atzetik, ez? Eta da pixka bat hori, ez? Ba, sentitzea e, zer daukazunzuk e, ze karpen egin nahi duzun, ez? Hori da. edo, edo, edo Izan ere, behar bada, jendeak ez daki. Batzuek argi eduki dezakete, zer nahi duten, baina uh -huh. beste batzuek ez. da Behar bada, badakite, ba ez dute lana hei, daukatena, daukaten lana, edo behar bada ez dute, baina ezakite zer Claro. Orduan gertatu daiteke. Orduan zer egin? Bueno, orduan, pues eh iruidei apuntatu bai, nola Hori da edo bueno, ez dauka zertan izan beharra ere zera vocacional bat. Hau da, nik ere uste dut bizitzan eh e, probatzeko gaudela, ez? Eta azkenean Antxeko esan duen bezala, e, aurretik komentatu dugun hori ikasketa prozesu bat dela eta eta momentuan e, zerbait egiteko, e, burutzeko edo emateko norbaiti gizarteari gogori baduzu, ba aurrera eraman dezakezula e, sinistu behar duzu lehenengo, ez? Zure buruan, hori bai. bai momentu hortan. Eta gero, pos hori, bai, izan daiteke, ba, ba batekin edo bestelako laguntza batekin, ba pixka bat egitea olako Alako plan bat. Nasketa, da, ba, plan bat ere, ba, zeintzu diren nire gaitasunak, edo, uh -huh. ez? Zein, zer den, pues, e, falta motatzen dudana, eta uh -huh. orduan zein da e, eskatu behar dudan laguntza, eta nori, ez? Ba, gauza guzti horiek noski landu behar direla, egin behar uh -huh. da, bidera garritasun plan bat, e, azterketa bat, eta horrelakoak, parte teknikoan, ez? Baina, lehenengo gauza, hori, Irriki hori, ez, mm. gogo hori. Bai, bai. Eta interesgarri iruditu zait erranduzuna, ez dela izan behar vokazionala, izan daiteke ba orain egin nahi duzula hau eta gero mm -hmm. beste zerbait batitan, iruditzen zaigu edo edo nahi dugu aurkitzea gure bizitzako lanbidea eta ba, gure ba, et, eta ongi, ez dakizu ongi, claro, ezta? Hori aldakorra izan daiteke. Hori da eta beti ere gaude aldakorra izan daiteke eta beti <susur> gaude ere eh, gozatzeko eh, ez dakit, gozatzeko eta gure helburu hoiek lortzeko baina noski aldakorra izan daitekela. Adibidez, e, nire kasuan, e, ba, ikasketak egin genituen, e, pus, iru lau maia e burutu genituen, eta neri koutxin prozesua egitea gero pertsonalki, nik uh -huh. koutxin saio batzuk desente jaso nituen, eta neri koutxin prozesu horrek e, lagundu zidan, eta konturatu nintzen horrela, ez? Eskubritu nuen, ba, e, nire proiektu propioa jarri nahi nuela martxan eta eta bueno, e, jendeari laguntzea zerbait aurrera eramaten edo edo beto sentitzen edo konzientzia hori pizten, ba zela ba niri mugitzen zidana, ez? Eta ez bakarrik pertsonalki, gizartean ere, agian gu geuk ez da jarri dezakegun harriko eskor hori. Nik beti esaten dut, niri mogitzen hauena, uste dut, uste dut, badela e, aldaketa bezala. Osea, aldak, aldatzeko edo transformatzeko, edo aurrera egiteko, nik jarri dezake dana, ez? Bai. Pertsona mm -hmm. bati, talde bati, edo edo zure buruari. Hori. Eta Alda nire buruari, zel, ba, zelenengo gauza hori, guk, e, orain e, guk bi urtetxo de mago baino e, urte hauetan e ikasi duguna hori da, eh? gure burua ere hobeto ezagutzen, osea, mm. ekintzaileak hori ere egiten du, eh? bere burua ondo ezagutu mm. prozesu guzti honetan, hori garbi. Bai, noski. Bai, ta nik esango nuke hasiratik ezagutza hori dagoela, mm. e, bitartean ezagutza hori dagoela, mm -hmm. momentu hontan ere bai eta etorkizunean. eta izan ez, eta izanen, eta da. Beri, bai, da, izanen ez, da, hori ez, da. da. Bai. Horregatik esaten du eta e, arrazioka ainoak, ez du zertan izan bar. Izan mm behar du momentu hontan, ez, eh, buruan daukasuna mugitzen zaituen eta hori eta eta hor badago beste klabe bat nire ikuspuntutik eta da neure buruan neure buruari baimena ematea akatsa akatsa egiteko <hazitzen> neure kasua esango dizut, nik banokan e, ni ingineria naiz eta pues lan finko bat daukan, o lan on bat eta hori guztia eta tira, eta nola utziko duet, edo nola utziko duzu anso alako lan bat egize, eta hori zuk zure buruari eta ingurukoek ere erraten dizuten eta bai nola utzi behar duzu lan hori eta eta tira ba bueno nik argi nagusi bizitza bat dela nerea dela eta eta probatzeko goban gogonak ala eta batez ere eneola nere uruari erruri botako pauso hau emategatik eta hortekan aurrera bueno pues e, diot e, nik uste garrantzitsua dela norberak e, ezagutzea bueno zer eskaini nahi duen hainbat mm -hmm. bezala eta nik esan nuke gainera nola eskaini nahi duen ez nonbait mm, zendan zure impronta ez e, zure egiteko modua zure estiloa ez e, gauz, bi dira garrantzitsuak nire ikuspuntutik Batetik edukia eta bestetik nor naizen, ez? Da zer eskaintzen duan. Eta horregatik hor dago nertzako gako bat, ta da e, koherentzia. Koherentzia hasiratik esan dugun guztiarekin. Hau da, zendan nire E, zer mugitzen hauen bizitza, mm -hmm. nire elburuak, edo, edo nire baloreak, edo balioak, e, zer garrantzia, zer gez? horre guztiak ez, bai. da ere estilo propioa, ez da hori guztia. Mm. Oso ondo, Antxo, borken uste dut e, guk adibidez gure kasuan, ez gure prozesuan, bizi izan ditugun e, zailtasunak edo izan ditugun oztopoi aurre egiteko, edo entzuten yeah. ari gait, e, gaituen ari ere ez, gakoa hori izan daitekeela, ez? Zailtasun horren aurrean gaudenean, galdetzea berriro gure buruari, eh, zuk zer da eman nahi duzuna, eta bai. zu nolakoa zara? eta zerde zerdoa zurekin bat. Zailtasun Olen. honi aurre egiteko, ez? E, zeintzu dira zure balioak berriro, e, zer da benetan mm, eskaini nahi duzuna eta nola nahi duzu ere besteak zuru ikustea, ez? Ba, hortan adibidez, da pixka bat, koherentzia hori, eta geure buruarekin ere e, fidelak izatea, ez? Oza, azkenean esatea, bueno, mm -hmm. ni, azkenean e, nik beti esaten dut, e, zure proiektua edo zure negozia zuzarela, ez? Hori da klabea, ez? Bai, mm -hmm. eta gero komentatu duzu ere autoestimarena, ezta? Ba, claro. zure gan konfiantza edukitzea, hori ere oso mm -hmm. garrantzitsua da eta bueno, zuek ere tresnak eh, izanen dituzue hori landu izateko eta konektatu alizateko ba benetan nahi duzunarekin eta zure nahiekin. Bai, eta gehien bat, e, rekonozitzeko zeintzu diren zure gaitasun horiek lan hori egiteko, bai. ez? E, batzuk izango dituzu eta beste batzuk agian, ez? Eta beste mm. horiek lantzeko beharko duzu laguntza, edo beharko duzu lankide bat, edo beharko duzu zerbitzu profesional bat e, kontratatu, ez? Ze askotan ere, e, agian ekintzaile batek esaten du, jo, ba, nik ez daukat dirurik hasieran ez? Denoi pasatzen zaigun bezala. Mm, bai. Baina, bueno, hori ere egia da, ba, plan, plan bat izan behar duzu, bideragarritasun plan bat, eta e, aukera izan bat duzu zure bizitzan zure momentuaren gatik urte batzuk egoteko ba, dirua ez asko iragazten, ez? Hori, hori ja kontzientzia izan bat zara gero gogorra da ere eta pa batzuetan, baina hori ja oso konstiente izan bat Eta, eta orduan hori e, ez, ba, esan dezake pertsona horre, jo, ba, nik ezin dute kontratatu, zerbitzu profesionalak, edo dena nik egin barra daukat, baina joan bar gara gutxinaka ere laguntza hori eskatzen, aliatuak e, bilatzen, ez da, modu asko daudelako, ez? Bai, eta, bai, ja. eta dena guk eukezin uke, dugulako, egin. Eta hori, oso, oso importantea hori, e, autoestima esan duzunean eta lantzea ere, ez bakarrik zeintzu diren zure balioak edo zuk nahi duzuna eskaini, baizik eta zeintzu diren zure gaitasunak, zeintzu, zein zure estiloa, ez? Zein den hmm. e, hori, zure lidergoa ere, ez? Gu asko lantzen duguna lidergoitza. Bye. Bye. Orduan hori oso importantea bai, gaitasunen kontua. Mm. Bueno, bueno, mm. ergarria, bai, ancho, ez interesgarria bai, Antxo, azkeneko hitzak. eta hori sí, ba, hori eh as, as, ba, gaur arte eta etorkizuner arte jarraitu behar duen gauza badela. Hau da, e, mm, ikasten goazen gauza bat da, e, zendan zein neure zentroa, ez? E, nere bezala. Eta zen momentutan, ba, ekintzaile bezala, ba, ekinen behar dioan, ze, noiztauka, noiztauka dan, zen noiz noiz energia, ekiteko, hau da, eta bakiak hartzeeko, harremaetan e, jartzeko eta hori guztia, zen momentutan atzera egin behar dudan, neure burua pizka bat zaintzeko, hmm. gauzak egiten edo pasatzen usteko, Nein. Ze momentan, e, momentutan, enbar dute, oinak oso lurrean, eta zen momentutan egon bar dute burua nolabait sorkuntzarako prest, ez? Lau mugimendu hoietan nabegatzea da arte bat eta da ekintzaileak eh, garatzen duen edo dugun arte bat. Mm. Eta horrek, pues bueno, denborarekin eta esperientziarekin <hazurra> ikasten, ikasten, <da>. ikasten <hazurra> gauza bat <hazurra> eta oso, oso polita, zerenta mm. eta eh, bat dispozizio bakoitzak ez, aurreraka edo zaintzea, edo bai. lurrean, edo edo ja, Bai, horrekin etortzen zaizkit bai. justo lau adjetibo, edo lau hitz bai. izango zirela, vale, ausarta izatea oso garantitxua da, bai. baina realista ere izan margara, oinak lurrean. Eta a, apalak edo umilak e, bai. ikusteko zer daukagun no, betzeko, eta mm. bueno, pues, berritzaileak edo, edo ekintzaileak, ez? Hori badaukagula ere, hasierako zera hori, ez? Mm. Zortan, lau, egia esan lau adjetibo izango ziren e, izan beharrekoak e, edo e, landu beharrekoak ekintzaile batean, ez? Hori da. Mm -hmm. Hori da. Eta tira, hor zaudete zuek baita. O, bat, ba. baita, hori da. <laughs> bai, bai. Eta hori da, jendeak lagutzen nahi bazue, bai. zuek eta tresnak ere eskaintzen mm -hmm. alditu zue. Ba, hemen dugu Antxo Fernandez Aino aurreta goiena benetan eskerrik asko etortzeagatik, ikasturte honetan ez zuen bizitak egiteagatik eta bai. tira, ba, u da on, eta espero dezagun, da torren ikasturtean, ba, hemen txedu Bai, bai berdin, zure, bai, plazerra izan da, eskerrik asko, benetan. Zuei, aio. Agur. Agur.